Arnaldo Otegi bat, lehenengo toma. Uste du kontestua hartu behar dela kontuan, eta kontestua Espainiar Estatuan oso zehatza da. 1978ko erregimenaren krisian gaude, eta momentu konkretu honetan, nolabait ere eskubiak, erregimena salbatu nahi duen eskubi horrek, bere indarrak metatu egiten ditu eta errefugiatu egiten da, ejekutiboa eta legislatiboa galtzen duenean botere faktikoetan. Ez? Izan militarrak, izan judikaturan, eta bar. Eta hortik, martxan jarri nahi dutena da, beti esaten dugun kontrarreforma autoritario hori. Ez? Beraiek ikusten dute PSOE Podemos gobernu batek bere aurrekontuak ateratzen ditula independentismoarekin, euskal eta katalan independentismoarekin, eta horrek beraientzat nunbait alarma gorri asko piztu egiten ditu. Hemen, Espainiar Estatuan badago estrukturala eta historikoa den tendentzia bat autoritaria dena. Pentsatzen duena arazoi aurre egiten zaiola indarrarekin, errepresioarekin, kartzelarekin, judikaturarekin eta bar. Horren parean dago gobernu bat, guk esaten duguna kakotxen artean, kikat bat ireki duena. Guk esaten dugunean gobernu hori leio aukera bat izan daitekela, ero aukera leio bat, ez da guk konfiantza hundiri daukagunik PSOEk egin dezaken iraultza demokratiko batetik, ero batean, zer eta PSOE ere regimen horren zutabe bat izan du da. Baina bai irekitzen du inestabilidade puntu bat eta aukera bat. Eta aukera hori da zapaldu eta itxi nahi dutenak. Aukera horretan ikusten dutenean independentismoa jokatzen, ba nolabait ere urduri jartzen dira, uste dutelako horrek eraman dezakela gero eta zirrikitu gehiago irekitzera, eta zirrikitu horretatik nolabait ere eraikitako regimen hori, ba nolabait ere zalantzan jartzera. Ez? Eta horregaitik dakate beldur hori, eta beldur horri gainera espresatu egiten dute, nahiko era bortitzean eta nahiko era zakarrean. Giroa da, erregimena nolabait ere arriskuan egon daiteke, erregimena salbatu behar da. Eta badakite ezker independentista euskalduna ero katalana ez gaudela erregimena salbatzeko. Bueno, nik esango nuke metafora bat erabiliz. Gu independentista gara, gu estatu bat nahi dugu Euskal Herriarentzat, Euskal Errepublika deitu diogun estatu bat, ez? Baina dago bitartean, bitartean zer? Eta bitartean guk uste dugu gauzak egin behar direla. Hau da, ezin gaitezke egon esperoan noiz helduko garen, bidea egin behar da. Eta bide horretan guk uste dugu lana daukagula egiteko baita estatuan dauden instituzioetan ere. Guk horretan gauza bat, ero abantaila bat badaukagu. Espainiar estatuko hauteskundeak egin zirenean guk jendeari beti egiten diogun bezala oso garbi hitz egin genien. Eta esan genion, betu gu, bagoaz Madrilera, hiru gauza hauek egitera. Bat, eskubi fasista, ero neofasista, ero kontrarreforma egin nahi dutenak gelditzera. Eta hori bai, hori doain egiten dugu. Ezker independentista, fasista gelditzen ditu doain. Horrek, onura asko ekartzen dizkiolako, herri honi, eta baita Espainiar herriari ere, eta beste herriari. Beraz, hori doain egiten dugu. Badakigu herri honetan badagola jende bat, doain ez duela zer egiten guk, hori doain egiten dugu, gauza asko egin ditugun bezala historian zehar. Hori da lehenengoa. Eta bigarrena, Katalunian ere asko errepikatu dut. Batzuentzat, hau da, azken aukera independentismoaren zat zerbait adostua egiteko. Eta nik ez dut horrela ikusten. Independentismoak ez du etorkizuna jokatzen, soilik gobernu hau erobeste egotea estatuan. Ez independentismoak unilateralki ere egin ditzazke gauzak. Beraien azken aukera da. Hau da, halako gobernu batek ez badu frogatzen hiru alorretan kapaz dela gauzak egiteko, pazientziarekin, denborarekin, baina etengabean, beraiek galduko dute beraien azken aukera. Eta zer egin behar du? Egin behar du arazo nazionalari irtenbide demokratikoa eman. Posible da, ez da posible, egingo du, ez du egingo, niri ez zait, ez naiz espekulazioetan sartzen. Esaten dena da, PSOE eta Podemosek osatutako gobernu batek ez badira kapaz Espainiar Estatuan bere lurralde auziari, bere arazo nazionalei irtenbide demokratiko bat emateko, ez dago gobernurik Espainian hori egingo dunik. Bigarrenik, posible izan behar du ere
sozialki eta ekonomikoki demokratizazio bati bide ematea. Eta jendarte askoz ere berdintxuago bat, berdintzaleago bat osatzea. Ez dut espekulatuko egingo duten ero ez. Berdintzait, beraien aukera da eta ikusiko dugu egiten duten ero ez. Eta hirugarrenik, politika penitenziarioan, ondorioen inguruan, gatazkaren ondorioen inguruan, frogatu behar dute, kapaz direla gauza oso oso simple bat egiteko. Eta da, legalidade aplikatzea. Hori da eskatzen dioguna. Baina gauza bera egiten diogu alor sozialean, zer eskatzen diogu? Bete dezatela bere programa elektorala, bete dezatela reformaren derogazio integrala gurekin sinatu duten bezala. Orduan, hori guztia egiteko gaude Madriden. Ez gaudean gelditzeko, gure bokazioa provisionala da. Espainiar ezker emergenteari gauza bat planteatu nion. Esan nion, Espainiar estatuan aukera baldin badago demokratizatzeko zerbait, gu hor egongo gera, eta hor gaude, hori da egiten duguna Madriden ere bai, hor gaude. Orain, frogatzen baldin bada hori ez dela posible bukaeraraino eramatea, nik enplazamendu berdin egiten dizuet zuek hemen prozesu independentista soberanista bultzatzeko. Eta nire ustez badu nolabaiteko aktualidade osoa. Gu hori egiten ari gara Madriden, ikusiko dugu posible den ero ez demokratizazio oso bat ematea, guk uste dugu ezetz, baina ez diogu ateri jarriko, lagunduko dugu horretan, baina hori frogatzen baldin bada, hemen beste biderik ez dago, prozesu soberanistak sustatzea baino, nazio zapalduetan, eta nik uste eta aktualidade guztia daukala. Partidau, asko zobeto da jokatzea denek batera. Gutxieneko programa batekin. Eta hori da, jotxa demarren egin genuena. Gutxieneko programa oso erretza da. Politika sozial aurrerakoiak, autodeterminazio eskubidea, plurinazionalitatea eta politika penitenziario ordinario bat martxan jartzea. Orduan, nik uste horren inguruan, alor sozialean, alor nazionalean, konbibentziaren inguruan eta bar, posible dela indartzea aliantza bat. Zertarako, asko zer indartxoago garelako denak batera, eta ez bakoitza bere aldetik. Estatuak jokatzen baldin badu bakoitzarekin bere aldetik, asko zere posizio indartxoagoa du. Denok batera jokatzen badugu, eta hori da guk adibidez historikoki PNV-eri egin diogun eskaintza, eskaintza oso erretza da ulertzeko. Da, Espainiara hauteskunde batzuk direnean, zertarako lehiatu behar gera. Guazen gutxieneko programa batekin. Defendatzera autodeterminazioa, nazio bagarela, eta bar. Gero lehiatuko gera hemen hauteskunde municipaletan eta autonomikoetan Nafarroan eta ea, bakoitzak gure proiektua daukalago eta ezkerrekoa garelako. Guk egin duguna da filosofia hori estadura eramatea eta alor guztietan independentistekin eta gero ezkerreko independentistekin aliantza bat osatzea. Gauzak jendearekin egin behar dira. Eta nik uste dut jendeari ahotsa emanez egin behar direla. Uste dut aldaketak jendearekin egin behar direla. Eta horrek esan nahi du aldaketak agian geldoago dijoaztela, baina askoz ere nolabait ere sendoago direla. Zer esan nahi dut horrekin? Politika konbentzionalean, bueno, ezkerra konstiente izan behar da, instituzio batetara heltzea, ero gobernu batetara heltzea, ez dela boterera heltzea. Hori askotan esaten du ezkerra, baina askotan ahaztu egiten zaigu. Zuk oso muga handiak dituzu. Orduan, batzutan bada, pentsatzen duena, iraultzak eta aldaketak egiten direla boletin ofizialean. Hori ez da horrela. Hori ez da horrela. Boletin ofizialean lagundu dezakezu. Baina hori herrian eta herri gehiengo batek ez badu bultzatzen, oso irtera erretza du eskubiaren zat eta konservadorea diren herriaren sektoren zat. Aldatu egiten da gehiengo parlamentaria eta aldaketak pikutara. Orduan, zuk aldaketaren aldeko apustu egiten balin baduzu, aldaketak nik uste dut txikiagoa baldin badira ere, irreversibleagoak egin behar dira. Hori nola egiten da? Jendearen gehiengoarekin. Zuk aldaketa bat egiten baduzu, eta jendeak aldaketa hori bozkatzen baldin badu, aldaketa hori eta horri buelta emateko
zaintasun handiagoa dituzte. Horri, herriak erabaki duelako, ez alderdi politiko batek, ez gehiengo parlamentari batek. Aldaketa guzti horiek, herriak bere bozkaren bidez egingo balu, referendunaren bidez, konsultaren bidez eta barren bidez, ja ez da hain erretza atzera botatzen. Zatik, botatzen dena atzera ez da alderdi batek berriro diot gehiengo bat duelako momentu konkretu batean egindako aldaketa, baizik eta herriak egindakoa. Batzutan egia esatea ez da erreza izaten. Badira politika konbenzionalean asko, pentsatzen dutenak, enkuestak begiratuta, asko zobeagoa dela jendeari esatea entzun nahi duena. Bai, ba, niretzat hori ez da ardura politikoa, hori ezkerrak nire ustez galbidera eramaten du. Ezkerra jendeari egia esan behar dio. Eta batzutan izango da popularra eta beste batzutan ez, baina hori da gure ardura, gu ez gaude politikan nolabait ere tuitak eta ez dakiz zer gauzak egiteko, gaude jendeari esateko gauza nola ikusten ditugu eta zeintzuk dira gure proposamenak, ez? Nik uste dut akordiotaz hitz egiten denean, ba nolabait ere hitz egin behar dela edukietaz, ez? Orduan, nik uste dut Euskal Herria Bildu kapaz izan behar dela akordioak, ba ez dut esango mundu guztiarekin, baina bai oso anitzak egiteko, ez? Guk akordioa ditugu PNB-ekin, akordioak egin ditugu PSR-ekin, akordioa ditugu Podemos-ekin, PSN-erekin, Ezker Batuarekin, Nafarroaren kasuan. Beraz, zergaitik? Ba, nolabait ere, guk gehitu egin behar ditugulako indarrak jendearen interesak babesteko. Hemen nik, bueno, anekdota bezala hartu da, baina poliamorraren konzeptua jarri nun nolabait ere politika gintzan mai gainean, ez? Eta da, hemen egon da tendentzia bat PNB-ren aldetik pentsatzera berarekin harremanak baldin badaukazu monogamoa izan behar zarela. Eta beraz, beraiek posible dutela egitea mundu guztiarekin eta zuk ez. Bueno, ba, fase hori, ukatu da. Gu apostu bat egiten dugu, akordiak zabalak egiteko. Zeinekin, nahi duten guztiekin kenduta eskubi espainiarra. Eta horretara, joan behar gera, eta horrek ekarriko ditu aliantzaz berdinak ekarriko ditu, zentzu batean ero bestean, eta hegemoniaz berdinak toki batzutan eta bestetan. Hegemonia irabazten da jendearen baloreetan, eta hori oso zaila da. Eta da, horregatik da neketsua, eta horregatik da behar da pazientzia. Jendearekin egon behar da, jendearekin hitz egin behar da, jendeari begietara begiratu behar zaio. Eta konbentzitu egin behar da. Eta gu badaukagu proiektu bat, komenzitzeko jendea. Eta gero badago lan instituzionala eta gauza horiek, eta oso importantea da, eta guk oso lan handia egiten dugu horretan. Baina gero badago herri mugimendua, badago langile mugimendua, badago emakume mugimendua, badago gazte mugimendua, badago euskararen aldeko mugimendua, badago presoen mugimendua, guzti horiekin egin behar da. Hau da, guk herri proiektu bat jarri behar dugu martxan. Eta herri proiektua da, ez da sigla baten proiektua. Siglaren leia oso importantea da, baina problema ez da hori, porque siglaren leiak ere konpontzen dira erretz. Hau da, bueno, batek irazten du eta beste galtzen du. Ez, herri proiektu bada altxatu behar duguna. Afera da, instituzioetan egin behar duzun lana lehenago jendearekin egin behar duzu. Eta adibidez, movimendu feministak hori oso ongi egin du eta ongi frogatu du. Osa, hegemonia irabazi du. Ez du irabazi instituzioetan, irabazi du kalean. Ni goratzen dut azken manifestazioa Elgoibarren ere herrian, martxoan 8an. Eta lagun bati azaltzen nion, orain azalduko izu zer dan hegemonia. 100 jende egin doazen manifestazioan, eta kontrako norabidean zetozen guztiak gaizki pasatzen zuten. Nabaritu egiten zitzaien. Zergaitik, ez zeudelako egon behar ziren tokiak, hori da hegemonia. Ez da besterik. Zu pentsatzea, ni hor egon behar naiz, eta kontrako bidean noa, ez nago eroso. Orduan, nik esatetena da, baloretan, alternatibetan, hori lortzen duzunean. Osea, lortzen duzunean, jende guztia pentsatzea, desjabetzeak ez dira egon behar, ez dela justua. Pentsatzen duzunean, mundu guztia pentsatzen duzunean, neguan ezin zaiela jendari argindarrak kendu, hori da hegemonia. Eta hori lortzen duzunean, egiten duzu legea. Eta berzein dan gero parlamentuan hori lortu ondoren, esaten duna hori ez dela egin behar. Hori da ezkerrak egin behar duen lana.
Eta hori egiten da, pues, pazientzia askorekin, nik uste asko aurreratu dugula, baina hori izan behar dela etorkizunan egin beharrekoaz. Referendum paktatuaren aldekoa gera, gu eta katalana, mundu guztiak, eta eskoziarrak, bai? Ez dakigu gertatuko den, ero ez. Ematen du historiagatik eta ikusita zer aktitude dauden Espainian, hori oso zaila dela. Baina hori saiatu egin behar da, etengabean. Zeren eta PSOE Podemos bezalako gobernu bat ez bada kapaz arazo nazionala termino demokratikoetan konpontzeko, eta hori da bestea beste herri honek eta beste herri batzuk bozkatzen dutela, beraien azken aukera da. Hori ez bada gertatzen, pazientzia, gehiengoak indartu eta erabakitzen dugunean, erabaki. Nik oso garbi daukat gauza bat, eta da, ezker independentistak saiatuko da, etengabean, behar den toki guztietan, erreferendun adostu bat akordatzen estatuarekin. Baina ezker independentistak gauza bat esaten dio herri honi aldi berean, eta da, guk mandato demokratikoa baldin badaukagu erabakitzeko, herri honek erabakiko du. Venga, ba! Zenbat aldiz entzun dugu esaten EAEN, ero Nafarroan, gerala munduan dagoen autonomiarik haundiena gezurra da. Estatu batuetako estatu federal batzuk badute gehiago, gauza askotan. Baina, bueno, berdin da. Eta badakago ejekutibo bat, ezin duena esan zerruta joan behar geran etxera. Ezin duena bakunak bere kabuz, nun bizi gara, ero ezkerretik egiten zaio aurre honi, ero bagoaz amildegira, eta nik uste hori frogatu dula pandemia. Oso mugatua garela, banketxei egiten zaio estres froga bat, eta herri honi egiten ari zaio, eta munduari. Pandemia baten bidez, eta horre frogatu du ez gaudela prestatuak. Eta badakigu agian hau gaindituko dugula, ikusiko, baina berriak etorriko direla. Eta ez dago individualki aurre egiterik bizitzari. Jendarteak eta gizakiak gaude hemen komunitatean funtzionatu dugulako. Euskal Herria Bilduk independentzia ezkerretik eslogan horri ero errebindikazio hori jantzi egin behar du. Proposamen material zehatzekin. Zertan, zaintzan, osasun arloan, hezkuntza arloan, seguridade arloan, eredu polizialaren arloan, eta alor industrial ekologiko eta ekonomikoan. Guk eskaini behar dugu jendeari proposamenak, zehatzak, aterrizatu egin behar da proiektua. Eta zan bastaio jendeari Euskal Herrepublikan gauzak horrela egingo genituzke. Baina biharretzi ere gobernuan baldin bagaude, posible baldin badugu. Dugun, uste dut hori badela erronka bat. Erronka hori konektatzen dut gauza batekin, eta da, 10 urtetan gauzak aldatuko dira izugarri. Mundu guztiak hitz egiten du, digitalizazioa, alor energetikoa, aldaketa klimatikoa. Beraz, badakagu aukera bat, 10 honetako erronka hartu eta guk proposamen zehatzekin erantzuteko. Uste dut hori dela gure lehentasuna momentu honetan Euskal Herria Bildu. Antolatu behar dugu estatu bat egiteko. Eta estatu bat egiteko gehiengoa osatu behar dugu. Eta osatzeko seduzitu behar dugu jendea. Eta horretarako ez dugu hitz egin behar lehen egin dugun bezala esan ez, pandemiak argi utzi du zaintza baditugula arazoak. Ez, hori horrela da. Horren egin behar dugun planteamentoa da, Euskal Herria Bilduk herri honi ze osasun eredua eskaintzen dio, zer ekonomia eredua eskaintzen dio, ze zaintza eredua eskaintzen dio, ze polizia eredua eskaintzen dio. Guzti horretaz mintzatu barrera datozen urtetan, uste dut hori hori dira lagura erronkak. Gu bizi gaitezke nolabait ere gobernutik kanpo. Beste batzuk ez. Beste batzuk behar dute gobernuan egotea. Horrek ez du esan nahi hori horrela izan da guretzat konforteko esparru batean bilakatu daitekela oposizioa, ero bilakatu behar dela. Hori akats larria da. Gu gobernatzeko gaude. Baina horrekin batera, bigarren gauza bat esaten dugu. Gu gobernu bokazia daukagu? Bai. Baina ez du gabe guk estatu bokazia daukagula. Nik dakaten inpresioa da, azken hamarkadan
nazio ikuspuntuan atzera pauso handiak eman direla. Ero gutxinez kontzientzia hori ez dela indartu, ahuldu egin dela. Eta uste dut hori badela erronka bat, EH Bildurentzat ere bai. Guk Euskal Herria bere osotasunean askatu nahi dugu. Gero badira erakunde ezberdinak eta badira errealitate ezberdinak eta abar. Baina nik uste dut horretan asko aurreratu behar dugula. Arrazoin batengatik mundua asko aldatuko da 10 urtetan. Gu herri txikitxoa gera, gu gera kaskaroi bat itsasoaren erdian. Eta sekulako olatuak altxatuko dira. Gure identitatea dago hemen arriskuan, espainola ez, frantsesa ere ez. Eztabaidak eramaten direnean termino batetara kontuan hartzen ez duena gu, nazio bat garela ukatua, zatitua, eta bi estadutan dagoena, eta gure identitatea arriskuan dagoena, gaizki egingo ditugu, orduan, niretzat obsesiboki lehentasunezko gauza bada berriz ere rekuperatzea, herri zena, herri kontzientzia eta herri honen mapa. Nik uste dut hori ere beharrezkoa dela.